Odei Barroso. Odei, urra zure 2 puntuak. Liburu bat idazten hasiko bazina. Ez litzake izanen egoki egina, kontatzeko ez baitut hain histori fina, aldela enuke egin nahi berdina. Bizitza sartzen alda liburu batean. Galdera hori utzi zazu apartean, ez baita ezer sartzen lerroen artean, eriotza iristen ezen bitartean. Hemen duzu Odei, nahi duzun Miurri eta Doinuan 2 bertsuren osatzeko gaia. Aldaketa hori egin duzunetik, jende gehiago hurbiltzen zaizu. Aldaketa hori egin duzunetik, jende gehiago hurbiltzen zaizu. Banekienik aldaketa bat egin behar nuela aurten. Zer den ederra ingurukoe, nola erraten diguten. Lehen parrandan ligatu ezin, eta ni barrenak hausten, ene usteak kamusten, aurre iritziak zapuzten. Ebakuntza bat egin berri dut, soberan nuena usten, baina zergatik oraindik ez naiz, aski ederra ikusten, baina zergatik oraindik ez naiz, aski ederra ikusten. Aldaketa bat, 2 aldaketa, eta erantzunak 3. Gaur xuxen tente eta meharra naiz, baina nola boro bildu. Ebakuntzekin ote liteke, bizitza bat labur bildu, ingurukoak isildu, ni neuen adin kokildu. Neure partetik nahi baduzue, musutik iren bat bildu, nere itxura antzieta, naizenagatik hurbildu, neure itxura antzieta,
naizenagatik hurbildu.